Jainkoak egun ondeizula dizkide. Joan zen igandean, Paskualdi disdiratsua buruturik, garizuma astean etendako liturgialdiari ekin diogu berriz ere. Baina gaurkoa eta hurrengoa igande berezia ditugu. Paskualdiaren oihartzun. Hirutasun santuaren igandea gaur. Kristo jaunaren gorputz odol santuen jaia hurrengoa. Kristau fedearen gorengo aitorpena aitortzen du gaur Eliza elkarteak. Jainkoa bakarra dela, baina hirukoitza, aita eta semea eta espiritua. Ez dira hiru jainko. Hirurak maitasun hutsa direnez bat baitira. Hirutasunaren izenean gaude bataiatuak. Eta hirutasuna goraipatuz hasi ohi ditugu ospakizunak eta eguneroko eginkizunak. Zazpigarren sakramentuaz eskaini nahi dizut gaur gogoeta, ezkontzaz. Bibliako lehen liburuak bi kontaera dakartza munduaren eta gizakiaren kreazioaz. Lehenbizikoa honela bukatzen du. Jainkoak 6. egunean esan zuen, egin dezagun gizakia. Izan bedi gure antzeko, gure irudiko. Jainkoa beraz bere antzeko egin zuen gizakia. Jainkoaren beraren irudira egin zuen. Har eta eme egin zituen. Eta bedeinkatu zituen esanez, sorritzazu umeak eta ugaldu. Betezazue lurra, eta izan haren nagusi. Bigarren kontaerak agindu hau dakar. Gizonak bere aitamak utziko ditu, bere emaztearekin elkartzeko, eta biak bat izango dira. Jainkoaren asmoaren arabera, bata bestearentzat sorrarazia dira gizasemea eta emakumea. Elkarren osagarri eta biziaren sorburu. Izate eta eginkizun hori zoragarria da, bien arteko elkartasuna dakarrelako. Pasarte horiek aipatu zituen Jesuse berak, senarre-emazteen arteko batasun azpimarratuz. Jainkoaren ekimen hontan du, abia puntua, gerora, ezkontzako sakramentu deituko zioten errealitateak. Senarre-emazteen arteko elkartasuna. Itzuntzarreko liburuetan, jainkoaren eta Israel herriaren arteko lotura irudikatzeko maiz aipatua da senarre-emazteen arteko harremana. Bai jainkoa bere herria nola maite duen adirazteko, bai herri askotan desleial dela salatzeko. Adibidez, Osea profetaren liburuan hau dator. Nere emazte egingo zaitut betiko. Gure ezkontza zuzena eta legezkoa izango da. Maitasuna eta errukia izango du oinarri. Neure emazte egingo zaitut, leialtasun iraunkorrez. Itun berriak, San Paulok, Kristori senar deitzen dio, eta Eliz elkarteari emazte. Zertako? Bien arteko batasun hautsiezina adierazteko. Batasun hori dute eredu Kristau ezkonduek. Ona zer dion San Paulok. Elizak Kristori begirune dioen bezala, izan bezaiete begirune emaztek senarrari. Senarrok maita itzazu emazteak. Kristok Eliza maitatu eta beronen alde bere burua eman duen bezala. Handia da misterio hau. Eta nik Kristori eta Elizari loturik ikusten dut. Suma dezakegu beraz, testu hauetan, ezkontzako sakramentuaren esan nahiaren iturria, oinarria. Halere, erdi aro arte ez zioten sakramentu izena emango kristauen arteko ezkontzari. 9. mende arte, Mendebaldeko Elizan, zeremonia berezirik ez zegoen, bi persona ezkontze zirela agerian jartzeko. Aski zen, tokian tokiko ohituren arabera, gizasemeak eta emakumeak elkarri baietza ematea. Senar emazte zirela onartzeko. Izan ere bataiatuak izanik, elkarri
baietza emate hutsez, Kristogan elkartuak gelditzen ziren. Zoriontzera joaten zitzaien etxera ezkonberriei apezpikua edo apaiza, eta haiek berenkapena eskatu ohi zieten. Ohitura honetatik letorke, berenkapen hori elkartearen eta apaizaren aurrean egiteko zeremonia. Ekialdeko Eliz elkartean 9. mendeaz geroz, bataiatuen arteko ezkontza liturgia barruan ospatzea ezinbestekoa zen. Mendebaldean berriz, 11. eta 12. mendetan indartuko zen jarduera hori. Aurrerantzean, bi bataiatuen arteko ezkontza baliodun izateko, Eliz elkartearen ospakizuna, liturgia, eta apaizaren bereinkapena beharko zen. Mende hauetan hasi ziren pentsatzen bestalde, bataiatuen arteko ezkontza sakramentu zela. Liongo kontzilioak 13. mendean, sakramentua 7 direla oiukatu zuen, ezkontzakoa zerrendan sartuz. Gerora Trentoko kontzilioak 1563an sakramentu deklaratu zuen ezkontza. Kristok eratutako sakramentutzat. Baliodun izateko, ezkontideek agerian eman behar diote elkarri ezkon hitza apaizaren aurrean. 20. mendean, Vatikanoko 2. kontzilioak hau dio. Ezkontideen itun edo atzeraezineko baietz personalez ezartzen da bizitza eta ezkon maitasunaren komunitate sakona, kreatzaileak sortua. Ezkontideek elkarri beren buru emanez, jainkoak berretsitako erakunde iraunkorra sortzen da. Sakramentu orok, bakoitzak alderdi bat azpimarratuz, hau gertarazten du eta agerian jartzen. Jainkoak Jesusen egintzari esker gizakia berekin adiskidetzea, salbatzea. Zein alderdi azpimarratzen du ezkontzako sakramentuak. Gizaseme eta emakume kristauen arteko hitzarmena, ituna denez, jainkoa gizakiokin Jesusen bidez egindako itun berri eta betikoa irudikatzen du ezkontzak. Eta gerta berritzen. Horregati da utziezina. Itun horren ondorioz biek bat egiten dute. Eta batasun honek, Kristoren eta Eliz elkartearen arteko batasuna irudikatzen du. Jainkoaren ituna eta Kristok elkarrekin duen batasuna gure salbamenerako dela erakusten du ezkontzako sakramentuak. Horraz zein eginkizun zoragarria duten senar-emazte kristauek. Espirituaren kemena eskatu beharra dute etengabe, zailtasunak eta oztopoa gainditzeko. Zoriontsuak, beren ezkontza, sakramentu dela oharturik bizi duten senar-emazteak. Izan ongi, eta hurren arte.